Obrak hasi baino ez dira egin, baina proiektuaren bultzatzaileek instalazio berrien garrantzia goraipatu dute Europan erreferentea izango direlako. Europan bakarra izango den prestakuntza zentro integrala sortuko dugu. Eta bertan, kokatu ahal izango dira gaur aurkezten duguzan Gestam taldearen moduko ekimenak. Gestam Euskal multinazionala munduko liderra da bere alorrean. Autoegile nagusien lehen mailako hornitzailea dugu. Lidertzari eusteko produktu berrien ikerketa eta garapena estrategikoa da. Horretarako dituen giza eta teknologia baliabide guztiak kokatuko ditu Boroako instalazioetan. Pero el I+D y la formación son dos caras de la misma moneda y las empresas y también los países tienen que apoyar ambas iniciativas a la vez. Automozioko inteligentzia zentroaren zabalkundeko 3. fasean 15 milioi euroko inbertsioa egingo du Bizkaiko Aldundiak. Amaitzean 45.000 metro karratuko eremua izango du eta 25 enpresa bertan egongo dira kokatuta.